Ongi ba, ezkerrik asko hemen zateagatik eta nire honik korreka xamar, ezkeneko ordu honetan, ezkerrik asko baitzi berri, ba, hemen txe txintxo, onartu zuen bere garaian gure gonbite hau, eta hemen txe dugu, ezta. Ongi dakizute, hiru egunetako ekitaldia izaten dugula gurea, bueno, urte bakoitzean gai bat hartzen dugula, bueno, aurtengo harremana hola orokorki horrela zen, baina harremanetan gertatzen diren zauriak, ba, nolabait, ba, hori hausnartu aztertu eta hori saiesteko ba, bideak eta pentsatzea zen. Hasieran filosofi ikuspegi batetik marko orokor bat Jesus Mari Mujikak egin zigun, ezta? Geure konplexutasunean, ezta? Gizakiok eta kultura ezberdinetan etika ikuspegi batean nola bereiztu beharko genuken gogoratzeagatik, ezta? Gure usteak, gure iritziak eta gure jakintzak, ezta? Nola nahastutzen ditugun danak, ezta? Askotan da zer zailak gure harremanetan eta zenbat zauri horregatik bakarrik, ezta? Tolerantziaren garrantzia eta hola. Eta atzo gehiago aplikatu genuen hori dena psikologikoki eta psikologo kliniko Joseba Urkiolarekin, ba, bueno, famili bizitzara, nola bete zateko, Guraso, zeme alaba, eta bueno, familia zentzu orokorrean ere, ba, horren garapenean izaten diren, ba, hainbat gauza, ez? Da proposamena nola egiten zigun, ba, garatu behar genuela batez ere, ba, burua, nola baita esateako, ikasi, jakin, informatu, tera berean, ba, bihotza, ez da? Sentimentuak, emozioak, torrek orekatu behar direla, ez? Torrek hori egitearen zailtasunak eta abar, hola jardun genduen atzo. Ba, ongi, eta gaurkoan ere, kontestu honetan, goaz, gizartean eta gizartean borroka politiko, ba, nola bait, ematen diren hainbat zauri, ez da? Eta zailtasun ere harremanetan, eta zehazki, kasu honetan, ba, Aitziber lokarrin igonik eta hortara proposatu genion lokarriren lana eta gogoan eukirik, eta azkeneko bolada hontan ere lokarrik, ba, aieteko ituna edo guztietan izan dako zaiakera, eta hori dana hor daukagularik, ba, beren gogoeta, esperientzia, bueno, hausnarketa, hemen egitea ez, gero danon artean hitz egiteko bidean jarri gaitezen. Hauxe da pixka kontestoa eta proposamena, bale? Bikain. Oso ondo, Aitziber. Oso ondo, ba, ba, mila esker, gonbiteagatik, mila esker danoi egiten dauen hotza handiagaz ona antzin etorteagatik, eta, bueno, jongo gara apurke-apurke girotzen. Bueno, lehen bailen, esan neuri nik nahiago izaten dara normalia hitz egitea talde txikietan, olako hitzaldi handietan baino, beraz, apurke-apurke. Bueno, ba, bai, neure asmoa esan apurtzu bet, zuekin konpartitzea, ez, pitimatori, ba, elkarriren urteetan zehar eta lokarriko urte hauetan, ba, pixkanaka, ikasitako zenbait kontutxo gatazken kudeaketari buruz, gatazki buruz, eta gatazken konponbide baketsu eraikitzaile buruz. Bueno. Gai desente ukitzen jungo gea, baina apur bet neure asmoa da gaur ikustea gatazka hitza berez asko entzuten da, baina berez gatazka hitza txarra edo ona da. Eta bueno, neure planteamendua hasieratik gatazka hitza berez txarra ez dala. Eta saiatuko gara gaurko, bueno, ba, gaurko minutu hauetan, ordu hauetan, apur bet bide bat egiten, ez? Gatazka bere zer dan, edo zer izan lehiken, zertan bilakatzen dan, zergati bilakatzen dan nola, eta nola egin dezakegun gatazkak beste modu baten kudeatzeko eta benetan gatazka aukera bihurtzeko. Eta baita ere bideo hontan saiatuko naz danon artean aber ikusten dugu zen be badarezela gauza batzu ba igual nahastu egiten direzenak eta ba konfusiotara eramaten gaituztenak, bideo hontan. Bueno, beraz gatazka ona da, hobe da gatazka bat sortzen denean hau saiestea, ekiditzea, ese ikusiaena egitea. Aurre egin behar diogu gatazka baten batek sortzen du edo gatazka bere sortzen da.
gizakiak garen einean eta garenetik besteekin harremanak ditugu, ez? Eta hori izan zaio honen gaia be. Eta harreman horiek ditugun einean, esparru berdina partekatzen dugun einean eta gure artean desberdina garen einean gatazkak sortzen dira. Ikuspuntu desberdinak dauden einean desadostasunak sortzen dira. Eta gainea, eremu berdina, toki berdina, bai familian, gizartean, partekatzen dugun einean, gainea, elkar ulertzeko beharra dugu elkar bizitzeko. Eta gure arteko desberdintasun horiei konponbide bat eman behar diogu danon artean. Eta hor sortzen da gatazka. Bez, gatazka aurkitzen gaitu. Gatazka bizitzen dago eta gatazka bizitzako eremu guztietan dago. Ez dute zer asmatu, bazen ekiten, baina bueno, abia puntua hau hartuko dugu. Beraz, non dago gakoa? Bagakoa dago, gatazka horiek, desberdintasun horiek, ikuspuntu desberdin horiek txoke egiten dutenean, hori, egoera hori nola kudeatzen dugun, zer egiten dugun horregaz. Hor dago arazoa. Eta hor, aurkitu gaitezke, gatazka egora desberdinetan. Aurkitu gaitezke, gatazka suntzitzaile baten egoeran edo bizitzen edo gatazka eraikitzaile bat. Esan dugu gatazka berez gizakiagaren heinean dugula eta harremanak ditugun heinean sortzen direla gatazkak. Gatazka berez bizitzan istorioan aurrera pausoak ematen lagundu duen motorra izan da. Aldaketarako, aldaketak sortzeko motorra eta aukera bat izan da. Baina, adibidez, eta gatazkak normalean bai, askotan suposatzen dute baita ere jokuan jartzea botere harremanak. Ez? Orduan, gatazkak, arazo orduan ez da berez, gatazka motorra izan leike, baizik eta hori nola kudeatzen dugun. Beraz, kudeatu dezakegu gatazka dagoela ukatuz, ez dago inongo arazorik, eta hau normalean beti proposatuko dute erasotuak sentitzen direnak. Ez batzutan, izan leike berdintasunezko egoera baten, eta beste batzutan izango da adibidez eskubiden aldeko defentsan, ez? Edo burrukan. Adibidez, emakumezkoak botua ematea aldarrikatu zutenean gatazka bat sortzen da. Arazo, orduan, komo momentu hortan zein behar zen, ukatu arazo hori edo aurrea pausoak eman. Claro, arazoa da zeinek galtzen duen hor boterea, ez? Momentu hortan bakarrik gizonezkoak zuten botere guztia eta emakumezkoak nahi zuten botere parte bat hartu. Hor sortzen da gatazka bat. Eta gatazka horren kudeak eta egokia suposatu zuen eskubide batzuk irabaztea kasu hortan emakumeentzako. Beraz, kasu hortan bai gatazka eraikitzailea izan zen. Baina batzutan saiatzen garenean gatazkak konpontzen edo bai indarkeriaren bitartez edo inposaketaren bitartez, hau da indar gehien botere gehien daukana bere eritzia gainlenduz, kasu horietan sortzen dena da sufrimendua, injustizia, konponbidea urrunagoa gelditzen da, ez da konponbidea lortzen inposaketa horren bitartez, eta zauri larriak sortzen dira. Momentu hortan, gatazka kudeatzeko modu suntzitzaile horrek egiten duena da gatazka suntzitzailea bihurtu. Eta gelditzen gara gatazka suntzitzaile horrek eragozten dituen edo sortarazten dituen ondorio mingarrietan eta ezeskorretan. Momentu hortan gatazka ez da eraikitzailea, ez da aurrea pausoak emateko modu bat edo motor bat. Momentu horretan gatazka nola kudeatzen ari garen horrek gatazkaren beraren arrazoiak estaltzen ditu. Egoten jartzen gara egoera baten non ikusten dan bakarra da gatazka horri nola aurre egiten diogun sortarazten dituen ondorio lazgarriak, sufrimentua, mina,
eta ahazten dugu horren baitan, horren atzian badago bazegoela elkarren artean ezadostasun bat, zilegia dan ezadostasun bat. Baina bakarrik gelditzen gara gatazkaren ondorioekin. Eta gatazka nola kudeatzen ari garenarekin. Hau, noiz gertatzen da? Bueno, ba, askotan gertatzen da, hoi, ez garenean kapaz ikusteko beste gatazka horri aurre egiteko beste modu bat, ez dana, ez indarkeria, ez inposaketa, ez? Edo bai, batzuk uste dute, indarkeriaren bitartez konponduko ditugula gure desadostasuna, gure diferentziak, edo beste batzuk uste dute inposaketaren bitartez, inposatuz euren proiektu politikoak edo ideiak gaindituko dutela euren arteko desberdintasunak edo desadostasunak, baina desadostasun horiek atzian jarraitzen dute. Eta sortzen dugu, egiten duguna da, gatazka modu kronifikatzen da. Gatazka berez, bere entidadea hartzen du, baina ez gara matza ezer positibora, baizik eta berez hartzen da sortzen bere ondorio eskorrak. Baina berez ez diogu muinari ekiten. Gatazka horren hasiera, nondik hasi ginen, gelditzen da gibelean, atzian. Kasu hauetan, eta gu desente ezagutzen dugu honetaz, ze gure herrian behola bizitu dugu, ez, gatazka, gertatzen dana da, askotan aurkitzen dugula gure burua hitz egite modu zehatz baten. Besteak eta guk. Ez? Besteak, geroz eta besteagoak diren heinean, geroz eta urrunago ditugu. Nolabait egiten gea bandotan jarri. Eta horrek ez du batere errasten elkar ulertzea. Ez dugu elkar ulertzen, ez dugu elkar entzuten. Ez ditugu partekatzen espazioak non elkarri ezagutu dezakegun hobeto edo hitz egin dezakegun. Pentsatzen dugu gure errealitatean ikuspuntu bakarra dela, eta ikuspuntu posible bakarra eta on bakarra. Orduan jartzen gara gehiago jarrea defentsiboan sentitzen gairelako denbora guztian erasotuak, eta hortan horri ematen diogu indar gehiena, ez? Eraso hori ekiditzea, erasotzen ari dira, beraz defenditu behar naz. Eta gainera defenditu behar naz hoiengatik, eta hoiek daude geroz eta urrunago. Orduan, ikusten danez, modu hontan gatazka egiten da harik eta lokarri edo korapioa handiagoa, eta benetan ez diogu ekiten gure arteko desberdintasun horiei, hau da, guzti hau sortu da gure artean elkar ulertzen ez genuelako. Ikuspuntu desberdina genituelako, gure gizarteari buruz hitz egiten baldin badugu, proiektu politiko desberdina genituelako. Edo Euskal Herria nola ulertzen degun edo nola sentitzen degunaren inguran ikuspuntu desberdina genituelako. Baina kudeak eta modu honen bitartez ez diogu horren muinari ekiten. Orduan, berez gatazka txarra da? Ez. Gatazka izan lehike aurrea pausoak emateko aukera bat. Baina horretarako ikasi behar dugu, eta hori egunero egiten ari garen pausua da eta bidea da, gatazkak modu eraikitzaile baten kudeatzeko. Eta orduan, hor bai, izango dugu aukera bat aurrea pausu bat emoteko. Momentu baten, zehaz baten, arazo bat sortzen baldin bada, ikuspuntu desberdinak daudelako gure herri nortasunari buruz, edo proiektu politikoei buruz, edo nola nahi dugu neuki erlazioak estatu batekin edo bestearekin, arazoa hori baldin bada, horri konponbide bat, benetazko konponbide bat emateko, benetazko aurrea pausu bat emateko, ikusi behar dugu ordun zein dan zer nahi dugun. Ordun, gatazken konponbidako gakoak edo ez, guke elkarrin pitin batez ikusten genuena zan, eta hor badaudela moduak gatazkari aurre egiteko, hori, pausuak emateko, ez? Eta bi gako importante dira, alde batetik, konponbide horren bilaketan,
konponbide horren bilaketan ze prozesu martxan jartzen dan. Ordu, prozesuak, hau da, ze bide erabiltzen dituzun zure desberdintasunak edo besteekin dituzun desberdintasunak kudeatzeko, prozesuak berak garrantzi hartzen du berez. Garrantzizkoa da norartino eramango gaitun konponbide prozesua, ez? Ze konponbidetara iritsiko gean, baina baita ere prozesua bera. Orduan, nola egiten dugun bide hori? Ze bestela, gertatu leike adibidez, nik uste dodala zein dan konponbidea, eta gaur, nator, eta esango dizuet. Eta emango dizuet errezeta magikoa. Baina hor ez dago inongo prozesurik, eta hor gainera hori imposiblea da. Errezeta magikoak imposibleak dira. Orduan, prozesu hori partekatua izan behar du. Partekatua eta gainera izan behar du barneatzailea. Hau da, inor ezin da gelditu prozesu horretatik kanpo. Orduan, gatazka kudeatzeko ez dago errezeta magikorik, bestela baten batek duela urte pila asmatu eta erabiliko zuen, ez? Orduan, ni saiatuko naiz orain apurtzuet hemen ba botatzen hori esperientziatik eta bai bai herri mailan egindako elkarrizketatik, desberdinekin egindako elkarrizketatik, baita ere maila politikoan egindako elkarrizketatik eta baita ere bueno, gauza gehienak asmatuta daude duela urte pilatik eta egin duguna bakarri da aplikatu honea, baina jungean ikusten jun gara badirela zenbait gako, zenbait ideia oso oso oinarrizkoak eta oso zentzudunak eta danok ziurrenik ezagutzen dituzunak, baina pitin bat dana jarrita ikusten da badirela moduak guren arteko desberdintasun horiei beste modu batea ekitzeko, ez? Ze batzutan badirudi konponbidea bakarrik leikela inposaketaren bitartez edo bai, edo indarkeriaren bitartez ez dagolako beste biderik. Bueno, ba, ni saiatuko naiz hemen plazadatzen badaudela nola da elementu asko edo bai, elementu asko erabili daitezkenak, gako asko edo bide asko edo neurri asko erabili daitezkenak, benetazko prozesu baketzu eta eraikitzaile bat eten bitartez, ba, konpontzeko guren arteko desberdintasunak. Kontua da, orain arte ez ditugula metodo edo bide guzti hauek landu. Batzuk bai, beste batzuk ez, batzutan batzuk erabili ditugu, baina ez dute funtzionatu, baina orain dik ez ditugu beste batzuk landu. Eta bueno, hau esaten dut beze batzutan ez itxaropenari be elikatzeko, hau da, kapaz garela konponbideak aurkitzeko, kontua da, bueno, ba, pazientzia eta batzutan ba, momentuak, ez? Adibidez, gako garrantzizko bat, gure arteko desberdintasunak modu eraikitzaile baten lantzeko eta berez guren arteko desberdintasun horiek sortzen dituzten gatazka horiek, ba, benetan aurrera pausoak emateko aukera bat izateko. Oso garrantzizkoa izaten da desberdinen artean konponbide batera iristeko gune egoki bat sortzea. Hau da, esparru egoki bat sortzea, ez? Adibidez hau. Ba, kapaz izan behar gara esparru egoki bat sortzea. Hau da, non parte hartuko duten oro errespetuz tratatuak edo jasoak izan diela edo hartuak izan diela sentitzen dutenak. Non mehatxuetik aske sentituko direnak eta nolabaiteko berdintasun egoera baten, hau da, elkarrekin hitz egiten ari garenok berdintasun egoera baten gaude, ez dago inor bestearen gainetik. Osea, guzti hau, ulertuta hori gatazkaren konponbidea, elkar hitz egitearen konponbide bezala, parkatu hori ez dute esan, osea, konponbide hori beharko luke etorri, orduan, oinarria litzateke elkar hitz egitea, ez? Eta modu positibo baten eta konponbidea bilatzeko borondateekin eta konpromisoarekin, hori behin importantea da. Batzutan, ez da bakarrik
elkartzea eta hitz egitea. Egon behar du baita ere, elkarrekin, jesarri garen egin hortan, elkarrekin arazoa konpontzeko konpromiso bat. Borondatea eta konpromisoa. Jarrea positibo hori eukinda, ze toki edo ze esparru edo ze gune prestatzen degun elkarrizketa horretarako, solasaldi horretarako oso garrantzizkoa da. Horrek bermatzen digu nolabait hasten garela apurtu behar dana da etxaiaren irudi hori, ez? Eta pitika-pitika gure aurrean daukaguna arerioa izatetik pertsona ikustera iristeko. Eta pertsonak ikusten dugun heinean berdintasun egoera baten jartzen garelako. Hobeto hitz egiteko eta hobeto entzuteko. Gune honek bermatu behar du hori, elkarri entzuteko aukera ematen zaigula, eta beraz elkar ulertzeko. Beste gako bat, osea, unea, tokia oso garrantzitsua da. Gainera tokiak be lagundu dezake beste giltza bat, beste giltzarri bat sortzen edo dana konfidantza, ez? Horretaz gain beste kontu bat da benetan arazo bati konponbidea aurkitu nahi baldin badiogu, arazo horretan murgilduta dauden eragile guztiak kontutan hartu behar ditugu. Lehen esan dugun bezala, ezin baleike konponbidea kanpotik inposatu, arazoaren parte direnak konponbidean be egon behar dute. Bestela, hortik ateratzen den erabakia, eurendako ez du indarrik izango, alde batetik ez dutelako hortan parte hartu, eta gainera ez dielako entzunak izan, beraz, erabakia ez da osoa izango. Ez du arazoa bere osotasunean jasoko. Horregatik oso importantea da, arazo baten inguruan partaide guztiak gonbidatuak izatea. Eta beste gai bat, oza, lehenengo atokia, gunea, bigarrena dan partaide guztiak edo arazo hortan murgilduta diren alde edo eragile guztia parte hartu izan behar dutela, gonbidatuak izan behar direla. Beste kontu bat da, partekatu konponbiderako bideak edo elkar ulertze bideak. Ez? Normalean, elkarrizketa prozesu baten, edozein esparrutan, joko arau batzuk partekatu behar dira, adostu behar dira, eta onartu behar dira. Joko arau horiek errespetatzen baditugu eta betetzen baditugu, normalean konponbide batera iritsi beharko ginateke. Alde batetik, lehenengo pausora hitz egin nahia, baina hitz egin nahia oso garrantzitsua den bezala, oso garrantzizkoa da baita ere entzuteko jarrera aktiboa. Horrek egiten duena da nola baiteko gure prejuizioak edo aurre iritziak, ez? Badijoaz desagertarazten dizkigu, ez? Zeguk azken finean gure aurrekoa aurkari bezala ikusten genuen, gure etiketa jarri genion, horrek sekulako ziurtasuna eman zigun, baina bapaten entzuten dugunean, behar bada zenbait aurre iritzi erortzen dijoaz. Gainera, hitz egitea garrantzitsua da eta hitz egitea beharko luke arazoa konpontzeko, baina baita ere aztertu beharko genuke batzutan nola hitz egiten dugun. Ze hitza berez be oso bortitza edo bortitza izan leike. Hau da, edozein ideia defendatu leike, edozein gauza izan leike, baina errespetuz. Ez? Osea, hitzak izan behar dute leunak, nahiz eta atzetik dauden ideiak edo argumentuak oso gogorrak izan, edo batzutan oso gogorrak entzuteko. Eta, bueno, orduan hori ez, bestaldetik, joko arauetan elkarri entzun,
Batzutan elkarren txuteak ekartzen diguna da baita ere bestearen jarrera nondik datorren ulertzea, bestearen beldurrak ulertzea. Batzen gaituena bilatu. Badakit erraza dela, ze normalean elkarrizketa prozesu baten jartzen zarenean eta gainea jartzen zara alako baten non egia esan jokuan dagoenarekiko sekulako interesa duzu eta sentimendua beti da zerbait galduko duzula, ez? Prozesu hortan, ja, iesarren aizenetik, zeo zer galduko dut. Bueno, hori normala da, ez? Sentitzea. Beraz, zaila da gainera pentsatzea zer batzen gaituen, ez? Baina, batzutan hori, gehiegi begiratzen dugu zer urruntzen gaituenari, ez? Eta normalean, bestea entzuten ari garenean, saiatzen ari gara aurkitzen, urruntzen gaituen beste arrazoi baten bat gehiago. Bestea besteagoa izan dadin, bestea nigandik are urrunago, egon dadin nigana hurbildu dadin baino. Batakit, esaten ari nazena gauza guztiak oso oinarrizkoak direla, baina, bueno. Orduan, batzen gaituena bilatzen dugun heinean, nahi gabe hurbildu egin behar gara. Ikusteko, bueno, a ber, ze gauza interesgarria dakan beste horrek niri esateko. Horrek ez du esan nahi, nire iritzi guztiz aldatuko dudala, arrazoia emango diodala, baizik eta saiatuko nazela aurkitzen bestearengan arrazoi osoaren apur bat. Posibleen akordioak aztertu. Klaro, batzutan guk badaukagu oso argi gure buruan zein dan konponbidea, ez? Arazo baten aurrean edo beste batekin ezberdintasun bat edo arazo bat edo gatazka bat dugunean, guretzako oso argi dago zein dan konponbidea, problema da besteak ez duela ulertzen. Eta ez zaigu hori buruan sartzen, ez? Bueno, ba, bide hortan, konponbidean bide hortan, argi eduki behar dugu konponbide borobilak, guretzako borobilak direna buruan, ez daudela. Ez daudela errezeta magikoak, ez? Hontan, elkarrizketa prozesuetan honi deitzen zaio gazteleraz bakarriakit ambivalentzia konstruktiba, ez? Saiatu behar zara iristen akordio posibletara kontutan hartuta akordioak aldakorrak direla, momentu honetan honetara iritsi garela, baina gauza dinamikoa da bizitza den bezala, eta bueno, ba, behar bada bihar beste elkarrizketa prozesu baten, beste momentu baten, ba, akordio hori ez da hori izango, iritsiko gea beste toki bateraino, ez? Ba, behar bada partaideak aldatu delako, unea aldatu delako, tokia aldatu delako, azkenean kontekstu bat dugu, ez? Baina momentu honetan, hau da, lortu dezakegun akordioa, aurrea egiteko. Nahi baldin badegu aurrea egin. Gero be, akordioak interpretagarriak direla, normalean nahiko zabalak direla, eta hori, ez daudela konponbide borobilak. Beraz, osatzen du, nola baiteko jarrera aldaketa bat, ez? Akordio posibleak edo momentu hortan posibleen akordioak onartzeak suposatzen du pasatu behar, oza, jarre aldaketa bat izan behar dela. Prozesu honetatik irabazle bezala ateatzeko nahi hori, ez? Ba, nik prozesu honen ondorioz irabazle ateako naz, nire ideia nagusituko da eta nik lortuko konponbidea. Hori alde batera utzi eta konturatu prozesu honetan denok irabazi behar dugula zerbait. Eta horrek eramaten du elkarlan batera. Beste gako bat, bestea ikusi, esan deguna lehen pertsona dagoela bestaldean, azken finean uste baino askoz berdintxuagoa garela, pertsona garen inean beldurrak berdin-berdin ditugu, aurreritzia berdin-berdin ditugu, sentitzen dugu, sufrimendua dugu, mina sentitzen dugu berdin-berdin, gero, oso garrantzitsua be alako prozesutan nola normalean saiatzen gara ateratzen zein dan desberdintzen edo urruntzen gaituna, askotan garrantzi gehiago ematen diegu desadostasunei adostasunei baino.
Eta alako prozesutan batzutan hobe da adostasunak ikusi, desadostasunak ikusi, eta behar bada momentu baten desadostasunak alde baten utzi, horri esekin, esartu hor burubelarri baizik eta, bueno, sartu gaitezen, elkartzen gaituzten gauzetan, ze adostasunetara iritsi gaitezken, naiz eta oso minimoak edo oso orakorrak iruditu batzutan, baina aurrea pausu bat izan lehizke, eta behar bada desadostasun hori ekiteko, ba beste bide bat bilatu beharko da. Edo hirugarren batek lagundu beharko digu, edo igual danon artean hitz egin beharrean, ba konfiantzasko beste batekin hitz egin beharko da, beti daude bideak. Gero, gauzak betiela uste duguna baino konplexuagoak, uste dut hitz egin dezuela, ezta? Konplexutasunari buruz. A ber, batzutan, claro, gure jarrerari tinko eusteko, batzutan egiten duguna da gauzak simplifikatu. Baltzak edo txuriak, nirekin edo nire kontra. Eta gauzak askoz be konplexuagoak dira. Eta konplexutasun horrek azkenean egiten diguna da aukera eremu bat irekitzen digu. Baina hori aukera eremu bat, ez dezala, ez dadila izan, konplexua direnez, zailak direnez, ezinezkoak dira. Hori be, ez gaitu desaktibatu behar, baizik eta aukera bat emon. Badaudela, ba, aurkitu daitezkeela zirrikitu gehiago. Eta gero elkarrizketaren abia puntua. Batzutan desberdinen artean ditugun arazoetan, adibidez herri honetan, ditugun arazoetan batzutan abia puntua, eztabaidaren edo elkarrizketaren abia puntua izaten da iragana, ez? Eta iragana ez da utzi behar, ez da ahaztu behar, dudik gabe, ez nago horretaz hitz egiten, baina behar bada aurrera begiratzeko edo konponbide bat bilatzeko unean abia puntua hobe da izatea edo oraina edo etorkizuna. Batzutan lagungarri izaten da alako prozesutan deitzen dira etorkizuneko estenategiak sortzea, pentsatzia, nora iritsi nahi dugun ikusteko ze pausuk eman ditzakegun elkarrekin. Eta azkenengo gauza bat, orduan, esaten genuen, ez? Gatazkan konponbidean zenbait kontu da, ze tokia sortzen dugun, ze gunea sortzen dugun, ze denok partaide guztiek, eragile guztiek parte hartu behar dutela konponbidean, elkarrizketa hori sortzen denean zenbait gako edo zenbait elementu kontutan hartu beharrekoak, eta azkenengoa hirugarren errastaileak. Batzutan, saiatzen ari gara konponbidea aurkitzen, baina blokeatzen da. Ez atzera, ez aurrera. Bueno, batzutan behar bada hirugarren bat behar dugu edo kanpoko eragile bat behar dugu. Kanpoko adinodean da arazo zehatz horrekin zerikusia ez daukana, Adibidez, gure kasuan, alderdi politikoak direz hitz egiten, eta behar bada behar dugu fundazio bat, edo kanpotik datorren bat, edo elkarte bat, bitartekaritza lan horiek egiten dituena. Ze honek dakan bertutea da, arazotik kanpo dagoela, arazo horren konponketan edo ez konponketan ez dakain ongo, ez da la parte bat, arazoaren parte, eta ez du ezer ez irabaziko ez galduko, ez duko zer irabazik ez zer galdu. Eta gainera batzutan, arazo baten edo gatazka baten edo alako arazo baten parte zarenean, kontuan horren murgilduta zaude, horren sartuta zaude, batzutan perspektiba galtzen dezula. Eta zebatzuta zaten gu, ez dut pausu bat atzea emango ez da indarra hartzeko pez. Ni hemen euriari ekin behar dio, ze bestela besteak irabaziko dit, ez? Bueno, ba igual, kanpoko beste pertsona batek, beste eragile batek, badauka, atzea pausu hori emateko askatasuna, ez dudako zer galtzerik, eta argazki orokorrago bat atera, eta argazki orokorrago hori ikusteakoan behar bada ikusten ditu, horren barruan murgilduta gaudenok, baino aukera gehiago zirrikituren bat nondik akordio txiki batea heldu edo adostasun txiki batea heldu lagundu gaitzakena
pitzatzen pitin bat horma, ez, dirudin horma hori, eta, bueno, ba, pitzadura txiki horretatik sartu, ez? Bueno, bukatzeko, guzti hau gure gizartean. Orduan, lokarritik, ez, ba, pitzin bat hau kontutan hartuta, nola ikusten dugu, ez? Bueno, gu, be, gure herrian gatazka bat bizi dugu, gatazka suntzitzaile bat bere kudeaketan, ez da? Non nagusitu dira, ba, inposaketa, ukazioa, indarkeria, ez? Eta horrek, batzutan, ez digu utzi ikusten bere gibelean, bere atzean dagoen desadostasun edo ikuspuntu ezberdin arteko gatazka bat, baina zilegia. Baina nola modu ere suntzitzaile hortan jundan, ba, hortan gelditu gea, ez? Ordu nola gure gizartean, bueno, guretzako oso garrantzizkoa da gizarte honetan bizitzen dugun gatazka politikoa ekiteko, hori, errespetua, denon errespetua bermatuko duen gune bat edo esparru bat sortzea. Eta hori nola egiten da gure gizartean? Ba, alde batetik indarkeria bukatuz, hori ja hortze dago, mehatxuaren bukarak eta bazterketa guztien bukaerak bukatzea, ez? Orduan, hau da, inposaketarik ez dagoen einean, mehatxurik ez dagoen einean, indarkeriaik ez dagoen einean, hau da, alde guztiek lasaitasun eta ziurtasunez itzegin dezaketen einean, gune lasai eta errespetuzko gune hori izango da, eta edo zertaz itzegin lehike. Osea, problemaz da zertaz itzegiten dan. Osea, itzegin lehike, edo zertaz. Gainera, gune hori horrela izan behar du, eta bestaldetik denen, eragile guztien, parte hartzea bermatu behar da berdintasun egoera baten. Hau da, alderdi politiko guztiek, momentu honetan, Ezkerra Abertzale ofiziala edo legezkanpo baldin badago, sortuk legeztatua izan behar du, modu honetan, sensibilidade guztiek parte hartu esaten bizitza politikoan eta eztabaida politikoan berdintasunezko egoera baten. Modu hortan, bai, bermatu ereike, ez? Eta elkarrizketa hori. Gainera, partekatu behar dira elkarrizketa guneak. Hau da, partekatu behar ditugu hitz egin, entzun eta akordiotara iristeko guneak. Beharrezkoa da kontsentsutara iristea, adostasunetara iristea nola nahi dugun egin elkarrizketa. Osea, argi dago gatazka politiko bat dagoela eta horrek suposatzen duena elkarrizketa politiko bat egon behar duela. Bueno, ba, adostu behar dugu nola egingo dugun elkarrizketa hori, nola elkarentzungo dugun, nola iritsiko gean akordiotara. Orduan, elkarrizketa mota asko egon beharko dute, ez? Egon daitezke, ja, konponbidea eramango gaituzken elkarrizketa erabakitzaileak, ez? Ba, batzuk esaten dute hori parlamentuan egin behar dela, beste batzu, bueno, beste modu batea, kontutan hartu behar da hori. Egon behar dutela partaide guztiak, orduan, aurkitu behar da gune egokia partaide guztiak egoteko, baina bitartean, konponbidea eramango gaituen elkarrizketa hori sortzeko baldintzak sortzen diren bitartean, baldintza horiek nola sortu behar direzen horri buruz be hitz egin beharko da eta adostasunetara iritsi beharko da. Beste egunean, Brian Currinen taldeak, ez? Nazioarteko harremanetako taldeak esaten zuten, ez? Hasi behar dira, behar bada, elkarrizketari buruzko elkarrizketak. Eta horren esperientziak baditugu, ez? Bere garaian be, elkarrik saiakera bat egin zuen eginoko mailaren bitartez, non hitz egiten zana zan, bertako partaideek, naiz eta sensibilitate ezberdinetako jendea izan, ez zuten konponbidera iritziko. Baizik eta hitz egiten ari ziren, bueno, unea denean eta hitz egiteko gune egokia aurkitzen degunean, nola hitz egin beharko dugu, zertaz hitz egin beharko dugu, ze metodologiari buruz hitz egin beharko da.
Eta gero, hitz egiten genuen hirugarren errastaileak, ez? Hirugarren errastai horren helburua izan duguna, ez? Konfiantza sortu, prozesuaren blokeo egoera gainditzen lagundu, zeinek egin behar du lan hori? Bueno, ba izan leike, edo kanpotik etorriko dan pertsona bat, edo talde bat, non eta aldeen, edo eraginen, zilegitasuna eta konfidantza daukan, edo errastaileak, edo bitartekari lan horiek, egin ditzake be gizarteak, ez? Adibidez, horri deitzen zaio bitartekaritza soziala, ez? Ba, gizarte mugimenduak edo eragile batek hartu dezake paper hori. Eta bere lana da hori, laguntzea baldintzak sortzen, konfidantza sortzen, elkarrizketa hori posible izan daiten, ez? Nire, osea, hortan, ba, bueno, elkarrik be hori izan, ez? Bere lana bitartekaritza sozial hori, ez? Baldintzak sortzea, ez? Osea, oinarri batzuk finkatu, ulertu gatazka egonda konponbidea izan behar zula oinarri batzun gainean, ez? Oinarri batzutan, osea, elementu garrantzitsu batzutan oinarritu behar zala, ba, indarkeria eza, giza eskubide guztien errespetua, danok egon behar zutela elkarrizketa horretan eta gizartearen partaidetza. Eta bueno, ba, gizarteak be eta gizarteragile batek be bitartekaritza lan hori egin dezake, ez? Esateko be, ez da batzutan uste dugula igual, bueno, ba, batzutan izan dezakegula kanpoko laguntza, baina beste batzutan be gu geu gizarte bezala bultzatu dugula eta bultzatu dugula be, ez? Egoera nik uste dut gaur egun bizitzen dugun estenategi berrio hau eta aukeraz beteriko egoera hau inaundi baten beda gizartea bultzatu dugulako onartino. Eta gube egin degula bitartekaritza sozial hori gizarte guztia, ez? Bultzatu degula eta blokeo egoeratan horregon garelako esaten, bueno, konponbidea hemen dijun behar du, ez? Bueno. Beraz, bueno, ba, hori, osea, moren, azten dugu zola salitxua. Ken finen hori, ideia hori da, ez? Gatazkak berez ez direla txarrak, kontuan nola kudeatzen ditugun, eta aukera bat izan daitezen kudeak eta, ba hori, eraikitzaile izan behar du, elkarrizketaren bitartez, modu positiboan, konponbidearekin konpromiso bat egon behar duela, eta badaudela, errezeta desberdinak horrela izan dadin, ez? Eta gero gainera hori norbanakoak osatzen dugu gizartea eta badaukagu be zereginik guzti hontan. Bueno, uste dut gehiegi luzatu nazela. Zondo. Beraz. Bueno, zondo, eskerrik asko. Itziber. Bueno, toen gehiago luzatzea badugu eta baduzu elkarrizketa ba bideratuz, ezta? Beti bezala, hor papertxo batzuek izango dituzute, nahi izan ezkero idatzi, ba idatzi. Arraixago gertatu ezkero idaztea, galdera, gogoeta edo asmoa, idatzi. Temen jasoko ditugu, eta baina bestela, ba, besoa jaso, eta pixkat ordenatzeagatik, ba, joango gara hitza ematen, eta hola, elkarrizketa bidean ere, ia pixka bat aurreratzen dugun, denon artean. Entzun dugunaren arabera, edo geure esperientzien arabera, edo geure kezken arabera, edo nahi duguna. Eta ea hortikan joaten gedan, Bika. Aber, ba. Hor mikrofonoak badira, norbaiten nahi badu hitzekin eskatu, eta mikrofonoarekin joango zaizue, Norra animatuko da, horreneko txanda honetan. Behar bada etorri zaretenean honea, pentsatzen zen duen gauza beste lekuti jungo zala, ba, baita ere. Galdetu. Bota, eta ba. Sola salditxoa irekitzen dugu ba, danon artian, klaro. Bai, bai. Edo zauzia dos. Bai, bai, bota. Hementxe erdi parean, ba, aurrenekoa, Bidea jarri. Oso ondo. Beian. Bai, bai. Aber galdera txoba bakarrik. Zeintzu izan dira biune zailenetakoak
elkarrirentzat o lokarrirentzat berak bizean bideratutako gatazkak aurrera eramateko. Segurazki gatazka desente bideratu dituzue, elkarritikan o lokarritikan, zeintzu izan dira bi une zailenetakoak, igual zailenak ez, bi momentu batzuk. Pues momentu hontan geldituta egonkea, blokeatuta, eta horrean arabera gero aurrean. Batekin nahi nahikoa da, eh? Bai, bentsetan nau. Bai, nik uste dut adibidez, eta bueno, hemen elkarriko eta lokarriko jendie dau, eta nik uste dut egin dezakegula sola saltxo bat, eh? Bueno, hasieran, ez? Ulertzea hitz egin genezakela gatazka politikoari buruz, baina beste modu batera, ez? Eta ulertzea ikuspuntu desberdinak edo ikuspuntu desberdinetara hurbildu nahi genuela, hori zaila izan zen. Ze batzutan nahasten dugu, a ber, nola esplikatzen dut. Osea, guretzako argi zegoen, ez? Ba, gu ez ginela sartuko zen proiektu politikoa, zen zilegiagoa bata edo bestia, ze denak dakate zilegitasun berdina, baizik eta sartuko ginela defendatzen guk ez, uste genuela konponbidea heldu behar zela elkarrizketaren bitartez eta ez indarkeriaren bitartez, hori momentu latza izan zen be, ez? Ulertzeko eta espazio bat irabasteko, gu 92an sortu ginen, eta bueno, ba, prozesua hemen oso gogorra izan da, ez, alde guztietatik. Eta ulertzea adibidez, ba, guk ez gendunean egoki ikusten, edo ongi ikusten, ba, atentatu bat, edo adibidez ba, beste biolentzia motak, adieraztea ez geundela horrekin ados, ba, giza eskubideak urratzen direlako, bizitzaren kontra dijoalako, ez? Horrek ez zuela esan nahi gu proiektu politikoetan sartzen ginenik. Hau da, guk adierazten genuenean giza eskubideen errespetua suposatzen duela horren kontrako urraketak salatzea, ba, zirudien alderdi batekin edo bestearekin jartzen ginela. Eta hori apurtzea oso zaila izan da, ez? Adibidez, hori orokorrean izan da orokorra, edo adibidez, iruditu zaigunean, hori lokarrien garaietan, ez? Blokeo egoera baten aurrean, hori adibidez gestartu zen, aurreko bake prozesuaren edo prozesuaren ondoren, ez? 2006-koaren ondoren. Ikusten gendun, indarkeria berriz ere, bazegoela elkarrizketan ukatzea, eta estatuaren aldetik, gobernuen aldetik, zirela aurre pausuek ematen, bueno, guk esan gendu, bueno, bardun gizartea galdetu, zuzenean, kontsulta bat egin, ez? Eta momentu hortan, bueno, ba, bueno, baita ere, kasu hartan Juan Jose Ibarretxe zan lehendakaria, eta parlamentutik be, bueno, ba, kontsultaren aldeko eskaera bat egin zan. Gu, horren alde egotea be, alderdi politiko, proiektu politiko batekiko, ez? Orduan, hori niretzako, alde batetik izan da, zaila, ez? Nola ulertarazi, guk gauzak oso argi, oza, bueno, guk argi, a ber, gube prozesu bat bizitu dugu, ba, gure baitan, pertsonal mailan eta mugimendu bezala, ez? Eta denborekin, baina eskubideak defendatzea edo eskubideen urraketak salatzeak ez du esan nahi urraketa hori pairatzen duenari arrazoi politikoa ematen diozula. Eta hori izan da nik uste dut pitin bat zaila. Eta gero nik uste dut momentu hola gogorrak bai, adibidez 2003an jarri genuenen azkenengo bake konferentzia martxan oso momentu gogorra zan. Bai, ze gainea izan zen behia Ezker Abertzalea ilegalizatu zanean, osea, egia zan elkarrizketarako aukerarik, bazirudien ez zirela aukerarik, ez? Eta momentu hortan, erabaki gendun, ba hori, bitartekaritza sozial hori martxan jartzea, ez? Eta eskaera eskubidea martxan jarri zen, 1000 sinadura baino gehiago bilatu zian, pitin bat mugitxu gizarte eta gizarte izan zezala alderdi politikoi esan behar ziena, bueno, begira, konponbidea hemen hitz egiten etorri behar du, eta konponbidea alderdien arteko mai bat osatuz etorri behar du, ez? Ordu, eta bueno, ya lokarri bezala izan da batzuk esaten dute un poco peregrinaje por el desierto, edo, porque oso garaigo horrak izan dira, bai, ez? Hemen, ez? Ukatu dana.
Badira ga, oraindik galdera gehiago ta orduan aldan gehiena, joango gara hola. Osnartzen. A ber, bueno, bai, bi hausnarketa egin nahi ditut. Lehena xa da, niri iruditzen zait, askotan ikusten dut Euskal Herriko jendea guztiok oro har oso nekatuta gaudela. Aldako zerbait irakurri nion Jose Azurmendi Euskal Idazleri orain duela urte desente, eta esaldi honek, bueno, gatazka bere gordinean, Euskal Gatazka bere unerik gordinean zegoenean. Nio, orain gauza pizka bat desente hobetu daude. Nio, alata guztiz ere, hainbat eta hainbat sufrimendu beren eragina utzi dute Euskal jendeen artean. Nekatuta gaude, bai, eta askotan, komunikabidetan horrelako gauzak irakurtzen ditudanean, jendearen ilusio handia Euskal Herrian ireki dan fase berrian, bai, egia da, dudarik ez. Denok hain dela bizpairo urte baino askoz ilusionatuago, askoz itxaropentsago gaude, bai. Baina alata guztiz ere nik azpimarkatu nahi duke nekearen ideia Euskal jendearen artean. Bakit gainditu daitekeela, ziur nago egunen batean gaindituko dala, Euskal arazoa konponduko dala, bakia iritzeko zaigula, presoen arazoa norbaitek konponduko digula, presoen arazoa, biktimen arazoa, ziur nago. Nio, alata guztiz ere gaurko egoera noaindika, jendeakien hitz egiten dudanean, ba, bai, ilusioa bai, baino neke eta etzipen handia ere bai. Eta gero, hori, bueno, hori lehenengo osnarketa. Eta bigarren osnarketa da, bai, geuk herriko jendeak borundate ona dugu, dudarik ez. Baino kalera ateratzen garenean, batzutan ez dakiz zergatik, baina ez degula asmatzen iruditzen zait. Eta adibide gisa urtarrien 7an Bilbon egin zan presoen, bueno, eso es eskubideen aldeko, presoen giza eskubideen aldeko manifestazio erraldoi hori, oso posgarria bestetikan jarriko dut. Begira, joan nintzen, eta ez nintzen pozik atera, eta badakizute zergatik, ba. Iruditzen zaidako ez garela liturgia eta estenografia zehatz batetikan ateratzen. Halako ekitaldiek ez dakit nola, baina igual beste modu batean antolatu egin beharko genituzke. Etengabe urteak eta urteak zenbat aldiz kalera atera eta presoa kalera aldiztia osoan egiten. Halako gauzak, halako oioak entzuten ditudanean, ja, neure buruari esaten diot, berriro, betiko liturgia. Ez alda hori mugitzeko garaia. Eta, bai, neuk ere, kortasunez ikusten dut, geroa, bakir, berriro esan nahi dut, badakit, bakea etoreko eda, presoen arazoa premiazkoa da konpontzea. Geuk ezin dugu oraingoz, badakit, egunen batean norbaitek ez dakit nor konponduko digula. Nio, premiazkoa da, biktimena, sufrimenduna. Nio, hortarako, aldatu alditugu, betz igual, gure protestatzeko bideak, kalean egiten duguna, zakit, hausnarketa. Zondo, eskerrek asko, bai. Itzi horren nahi badizu zerbait, edo, beste edo nork, komentatu ere, entzunaren arabera, erantzun, hitz egin, ez da, saldu nahi duena. Nekearen hori garrantzitsua da, ez? Deno gaude herrian, giro ezberdinetan, nekaturik aurkitzen gera, no aurkitzen ditugu, nahi bain jende ikusteare oso importantea da, ez? Neke izan daiteke, aspertutik gaudelako, konponketak ez ditugulako behar bezala, okudeatzen edo aurkitzen, edo beste balio batzuetara emana gaudelako ere, bai? Dirua nahi dugulako, konsumua nahi dugulako, oporren nahi ditugulako, batez ere, hori dana dago, arrazoiak aurkitu beharko genituzke, ez da? Edo gatazka aitzi berrek nik abundatu dut, ez da txarra berez, jende askorentzat berez da txarra. Da, bera, guten naiz kultur etxe batera, guten naiz soziede laun egin. Hemen debekatua dago politikaz da erlijioz hitz egitea, hori aurreneko agindua da, ez? Zergatik, gatazkatxua diralako, nola izango da, ba, orduan gatazkatxua baldin bada.
hobeitzegia gauza horiek. Hau da, privatizazioan gelditzea, bakoitzaren baitan, zure iritsiak, baina hemen ez aipatu gauza horiek, eh? Ez dakit, motibo asko izan daitezkela, ez? Nola bizi ditugun, gauza hau edenak, hor dago ere, ez? Dakit. Bai, dena, bai, nik uste dut orain, gau, dara matzaguz, azkenengo prozesuaren porrotaen ondoren, ez? Oso horra izan zen hori ilusioa edo itxaopena, ez? Mantentzea, guk esaten gen, sikieran hor, nola da, ba, sua mantendu hor pistuta egoera hobetzen denako, baina ez dadila itzali, ez? Itxaopena mantentzea oso zai izan da, eta egia esan, azkenengo bi urte hauetan, gauz, jo, horren beste pausu eman dira, eh? Eta azkeneko, ba, bueno, konferentziarena, eta etaren indarkeria ustearen erabakia, ez? Bueno, gauza asko gertatu dira oso epe gutxian, ez? Egon geha oitxuak, ba, joan den urtean gehien bat, hilabetitik hilabetera gauza berriak, ez? Bildu, ba, badijo, oza, sorturen estatutuak aurkezten dira, bildu aurkeztuko da, ez da aurkeztuko azkenengo momentuan hor in extremis baietz, oza, aldaketa asko egon dira, ez? Oso denboa gutxian. Orduan, dena junda oso askar, ez? Eta apatean gelditu da. Orduan, egia da, objetiboki, estenatekia, aldatu eginda, sekulako aurrea pausuak eman dira, ez ditzaguna astu, alde bakarrak izan direla, ez? Ezkerra bertzaleak be, egin duen prozesuaren ondoez, eta dudik gabe, gauden estenatekian be, gizarteak emandako bultzadak garrantzia handia dauka, eta gero, ba, bueno, nazioarteak be, eman diola bere bultzada, baina, bueno, pausu alde bakarreko asko eman dira, eta bueno, egoera zoragarri baten gaude, ez? Bat batean, ez? Orduan, claro, gelditzen gara eta orain zer. Hori beste gunean batek esaten zuen la ambivalencia, ez? Esaten zuen, claro, oso gaizki egon gea, bat batean halako egoera baten aurkitzen gea eta orain ja ez dakizu nola kokatu. Ez? Behar duzu beste subidoi bat, claro, beste txute bat izango itzateke, ba, horren manifestazio erraldoiaren ondoren gobernuak erantzun izan balu, ba, presoaen egoera hobetuz, ez? Edo sikieran legeak esaten duena bete. Baina hori ez da horrela, eta gainera, bueno, ba, momentu honetan Rajoyren gobernuak be, ba, bueno, bere ambiguetate hori mantentzen du eta badirudi kontra, osea, neurri penitenziarioak txarrera dijoaztela onera baino, ez? Orduan, ilusioa nola mantendu momentu enten, ez? Badago arrisku hori, non eta horren beste aurrera pausu eman ondoren, ba, ber, horrein ze gertatuko den, ez? Nik uste dut, osea, eskaera mantendu behar dela. Osea, eskubideak errespetatu behar dira, eta horrek suposatzen du presoen eskubideak errespetatu behar direla, esaten duena bete egin behar dela, eta horretan mantendu behar gela irmo. Egon diela beste momentu batzu gogorrak, eta mantendu gara, eta azkenean, baina zaila da. Eta gero, parte hartzari buruz edo nekeari buruz, beste guna hitz egiten genuen be, Lokarrin eta iruitzen, oza, uste genuen, ba, neke asko zegoela, ez? Horren beste urtetako lanaen ondorioz. Baina adibidez berraizkietzaren edo elkarbizitzaren gai honekin, ba, bueno, ez, hitz egin beharko da, akordetara iritsi beharko da, nola ekingo diogu iraganaren hausnarketari, egi hori nola osatuko dugun, eta etorkizunari begia eta guzti hori. Eta antolatu genuen ekitaldi bat, ba, Barakaldoko bekean, eta jo, jendea etorri egin zan, ez, eta hitz egiteko gogu hitzelak. Eta jo, uste genuen, ja, horren beste foro egin dira, horren beste bider elkartu gara, ez? Elkar entzuteko eta ikusteko zer egin daiteken, ez? Eta batzutan ba, pentsatzen duzu, ba, hemen hitz egindakoa zertarako, ez? Eta bueno, ba, hor ikusten zan, jo, gaur jende pila bat zaudete hemen. Orduan, bueno, nekea bai, baina, bueno, ez? Ez daki zerk eragiten digun ilusio hori mantentzea, baina nik uste dut, orain arte lortu duguna. Osea, lortu duguna ikusita, pentsatu behar da, gehiago lortu dezakegula. Baina, bueno, guk baldintzak sortzen ditugu. Borondate ona dagoela, ere? Borondatea, jende askoren borondatea. Eta kompromisoa. Hemen aurrean da kompromisoa, hori hori, esan dituzu lehen, hori, oso importantea. Bueno, bi hitz edo, bi iritzi edo impresio entzun dira bata nekearena eta bestea, kezkatu nahuena gehiago, nekearena, bueno, ba, objetibo baldin badaz hor dago ez da. Baina kezkatu nahuena batez ere da horbe atzean batek esan duena,
Bilboko manifestazioak utzi ziola horrelako deser osotasun bat edo. Ez du hitz hori erabili, baina horrela ulertu dut, eh? Bai, ez da. Bueno, hemen gertatzen dena daukagu. Gatazka dagoenean parekatuta edo indarrean edo paretsu daudenak edo. Orduan, seguru asko nahiko erreza da formulatzea, egin duzun formulazio guztia nahiko erreza izan daiteke, nola jokatu behar deneta. Baina gertatzen baldin bada, alde batekoak duela bere botere guztia. Ukatu egiten duela bestea existitzen denik ere. Ukatu egiten du noski gatazka. Eta boterea du. Eta botere horren jokuarekin dabil, jarraitu egiten du. Orduan, zer egin behar da. Nik uste pazientzia predikatzea bakarrik ez dara nahikoan. Orduan, eta oraindik esaten baldin badugu, mobilizazioiek betiko liturgia dira. Edo esaten baldin badugu, zera itxoin hotxe pazientzia, ez, nik uste, fase honetarako beste zera bat behar dugula uste dut, beste zera bat, hau da, gatazken konponbiderako diskurso guzti horren aurretik gaude oraindik. Orduan fase honetan behar dugu hoize mobilizatu jendea, besterik ez daukagu helako, ia ukatzen baldin badugu bestelako metodo hain zuzen gatazkaren, hau da, suntzitzaileak direnak, behar ditugu bestelako metodoak inventatu, asmatu, pazientzia beharko da, baina imaginazio ikaragarria, mobilizazioa, konpromisoa, eta zera. Orduan, nik uste momentu ontarako zera behar dugula bestelako zera batzuk ere, bai, elementu batzuk, eta ez bakarrik gatazken zera, bueno, diskurso hori bakarrik ez dugula. Beste zera behar dugula, prebioa oraindik. Bai, ez dakit prebioa edo aldi berean, segunta ez esparrutan be, ez da? Osea, dudigabe, lehenengo egon behar du borondate politiko bat, ez? Honi aurre egiteko eta benetan gatazka badagoela onartzia, eta nolabait be argi dago, osea, boterea daukana galtzeko, bere boterean parte bat galtzeko, zerbait atea behar du horren trukean, ez? Nik ez dakit zein dan giltza. Egia esan, beste toki batzutan egin da. Dinot, osea, akordatzen az orain hori Sudafrikako gauza gatazkari buruz hitz egiten zutenen edo izan zanean, hor egia esan klabe bat, gako bat, izan zen momentu enten lehendakaria zena, bueno, bere gizona jarri zuen, Rolf Meyer jarri zuen bitartekaritza lanetan Mandelaren gizonarekin, eta eudek, apartheidaren gobernua zeukatenak, adierazi zuten euren boterea galtzeko, osea, ez zaiela inporta, konponbide horren aurrean, ez? Ikusten zutelako, gatazka mantenduz, galtzen zutena gehiago zala irabazten zutena baino, suposatzen dut. Hemen zein da gako hori ikusteko, ez? Galtzen dena gehiago dala irabazten dena baino. Ba, behar bada, ba, pausuak izan beharko dira, adostasunetara irista esparru desberdinetan, adibidez. Hemengo alderdi politikoen artean, ba, elkar hitz egin beharko dute ikusteko zer irabazi dezaketen hemen gatazka konponduz. Igual, Europa mailan baita ere indarra egin beharko da, leku desberdinetatik honi bukaera emateko, eta hortan oso argiak izan ziren baita ere, eta hori zen be asmoa haieteko adierazpenean, ez? Esatea izuek. Hau da, Europako azkenengo gatazka, indarkeria doa, baina azkenengo gatazka, bukatu dezagun. Eta hemen gaude laguntzeko. Behar bada laguntza beharko dugu kanpotik. Osea, argi dago borondatea eta konpromiso behar dela, eta hor, batzutan alako gauzak be, hori, hirugarren baten gati datoz, edo konfidantza adibidez oso garrantzitsua da. Segunta zeinek esaten dizun, ez? Adibidez, ba, gobernu espainolak bere klik hori egiteko, eta hemen gatazka bat dagoela onartzeko, bon, azkenean beste gunean be, basagoitek esaten zuen, esaten badia zu, identitate gatazka bat dagoela, bai,
identitateen arteko gatazka badago, ze hori bai onartzen dute, ez? Identitate desberdinak daude eta ikuspuntu desberdinak daude, hor gatazka badago. Bueno, igual behar dana da, eurengana iritsi behar dela konfiantzasko, eurentzako konfiantzaskoa den pertsona bat, esan diezaiela, aizuek, hau bukatu behar da. Baina bitartean guk hori eskatzen jarraitu behar dugu. Eta gero, oza, dinot, klaro, eske, esan dako gauza guztiek ez dira konponbidea, borondate politiko bat egon behar du, eta konfidantza sare hori bultzatuko duena. Osa, ari da adibidez baita ere, aieteko konferentzian, parte hartu zuten pertsonek, zergatik parte hartu zuten. Iruditzen zitzaielako, eurek parte hartu zuten eurentzako konfiantzasko zen pertsona batek, bakoitza izan ziolako, zuk zerbait egin dezakezu hor. Eta da, konfiantza sortu. Konponbide bat bilatu behar dela. Osa, nik uste, konfiantzan ere muan be asko dagoela. Gauza hauek, igual, pausu hauek bai, berdintasun egoera hortan, paraleloki egin daitezke gizartean. Ze askotan adibidez, lagunen artean kostatzen zaigu gauza hauetaz hitz egitea, bademagun adibidez, herri bateko elkar bizitza lantzeko. Osea, elkar ulertzeko. Osea, herrietan horrenbesteko urtetako kudeaketa suntzitzaile honen ondorioz, herrietan min asko dago, zauri asko daude sortuak, aurre iritzi asko sortu dira, izandako istorioangatik. Hor lan bat egin behar da baita ere bestea ikusteko, elkar ulertzeko, eta ikusteko hori gatazka bat dugula, desberdin pentsatzen dugula, eta ez dagoela arazorik. Baina bai, osea bai, gauza gehiago dira, nik ados nago zurekin, hau ez da konponbide bakarra. Bueno, itza gehiago hori emango diogu, a ber, nior baldin badu bentzat, zor du da, bai. Zatxo bait, bai, hemen, bai, ardi aldean, bai, hortxe. Bai, begira. Ni jakin nahi nuke, kanpotik etorri dian pertsona guzti horiek, ea zer aportatu dizuen konkretuki, pakea aurrera eramateko, edo izan da, imagina bakarrik, edo aderze gauza positiboak ekarri dituzten, edo azaldu dituzten. Eta gero, aber, mugimentua, lokarriren mugimentua, prozesuaren ze ataletan dagoen momentu honetan zeren. Zuk azaldu dituzun teoriako ataloiek, ematen du, gatazka segituan konponduko dela, baina gero ere, azaldu duzu hain konplejua den gauza dela. Mm-hmm. Bai. Bueno, kanpokoek ekarri dutena da euren esperientzia adieraztea beste toki batzutan posible izan dela, konponketa ez, euren esperientzia, ez bakarrik Hego Afrikan eta Ipar Irlandan, baita ere Sri Lankan eta beste herrialde batzutan lan egiten dute gauza hauetan, ez? Orduan esperientzia, eta gero daukan birtutea be da, batzutan igual guk esaten ditugun gauza berdinak esaten dituztela, baina kanpotik datozenez eta ez daudenez sartuak hemengo egoeran edo eta ez daukate inungo etiketarik hemen, medio jartzen dizkiet euren etiketak, horren birtutea dute, ez? Ekartzen dutela beste ikuspuntu bat. Orduan, alde horretatik konfiantza gehiago sortu dute zenbaitetan, zenbait alderdiekin egon direnean, esaten dituzten gauzak. Eta gehien bat hori, adieraztea posible dela, beste toki batzutan posible izan bada hemen baita, Eta, gero esperientzia pila bat daukatela gauza hauetan. Eta esan duzuna erraz, nik bota dituan ideia guzti horiek oso gauza zentzuzkoak dira, eta oso logikoak, eta eguneoko bizitzan aplikatu daitezkenak, baina aplikatzen ez ditugunak. Orduan, kontua da, hau horrela ez degula egiten. Horregatik gauzak ez dira konpontzen, baina ez ditugu egiten ez dugulako nahi. Ezin dugulako, gatazkaren parte garelako. Eta gauza horietan sartuta gaudelako, parte garen einean kostatzen zaigulako bestea entzutea, bestea ulertzea, sentitzea konponketa denontzako onuragarria dela eta ez gainditzea, ez gainlentzea galtzen duguna. Gauz pentsetan gehiago, ez galtzen dugun irabaztea.
noski ez dela erraza. Bestela, bizitun gatazka konponduta egongo litzateke. Adierazi nahi dudana, nahiz eta erraza ez izan, badaudela moduak. Osea, azken finean gauza hauek asmatuta daude, baina ez ditugu abian jartzen. Eta no, ze puntutan gaude Lokarri bezala, gu Lokarri bezala momentu honetan batzar badakagu, apurtzuet ikusteko egoera honetan be gu nola kokatu, ez? Baina bueno, guk momentu honetan esaten dugu, ez? Hiru prozesu martxan daudela eta ez direla lineala baizik eta hor daudela, ez? Alde batetik, bueno, ba egiaztatzea eta den violentziaren bukaera, ez? Eta horretako oso argi esaten dugu, ba estatua gobernuak lagundu beharko lukela, baina laguntzen ez duen bitartean. Ba hor daude nazioarteko komisio bat dago sortuta, ez? Egon ziela duela aste batzuk hemen. Eta bere bilerak dituzte, ba, politikari, enpresari, sindikatuekin, nolabait ikusteko indarkeri uste hori egiaztatzeko. Beste alde batetik, prozesu, elkarrizketa politiko prozesu bat martxan jarri behar da. Hau da hemen arazo gatazka politiko bat daukagu eta horri konponbide politiko bat eman behar zaio. Hitz egin behar dugu, zenolako harremanak ditugun, zenolako marko juridikoa daukagu eta nahi degun, zenolako harremana nahi ditugun Estatu Frantzesa eta Espainoarekiko, guzti horretaz hitz egin behar da. Eta guzti horretaz hitz egiteko badoztasun batzutara iritsi beharko da nola egingo dan. Baina politikarien artean eta baita gizarte mailan. Gizarteak be, gizarte mailan be, hausnartu daiteke nola egin. Eta bestaldetik, berraizkidetze, adizkidetze prozesua. Hemen esan dezue, azkenean herri honetan zauri asko sortu dira, zauri asko daude, eta iraganari begiatu behar diogu, iraganaren egi osoa jaso behar da, egun be baitugu be lehentasun premiazkoak adibidez ba, humanizazioen ere moan, ba, presoen egoera, ez? Eta best, gero, etorkizunari begira, ikusi eta zer gertatu zaigun nola gauden, zer egin dezakegun alako egoera honetara, ez, oza, alako egoera bat ez errepikatzeko. Ez? Ze, ba hori, ze mekanismo sortzen ditugu ia asmatzeko kapaz garen, guren arteko desberdintasunak, ze desberdina gara, eta desberdintasunak mantenduko dira, ba beste modu batera lantzeko. Ikusita dago, orain arte ez dugula jakin, bueno, ba, ia kapaz garen hemendik aurrean zian jakiteko. Egiteko, ez? Horretan gaude. Zondo. Zerbe, gehiago? Bizka bat? Bai, mentxe? Hortxe, egon, bizka mikrofonu hartu, mesedez? Mikrofonuarekin, bai. Bai, hola, bai, bai. Kezka bat daukat, zaila iruten zait, ez dakit, entzun egiten dugu, ez nola oandikan ba, armak utzi dituzte, ez ditut ez dela eta utzi, baino gobernuak eskatzen diona, ose, ni ez naiz, ba, PP-koak eta ez, eta beste, eta ez, eta beste, baizi, toki guztitan daude denatik, eta baino usteko armak eskatzen zaie berez barkamena eskatzeko, eta bakoitzari. Osea, noaino hori legez aldan zerbait da. Osea, nik ez dakit, ez naiz ez gizarteko norbait, ez, baino persona batek bizi egin balin badu bere gogorkerian eta erabaki egiten balin badu ustea eta utzi egiten du ezer gabe, eta oraindikan makurtu buria eta bestia eta egunero gaude historia berdinekin. Osea, alderdi batetik entzun egiten dituzu gauz batzuk ez dirana batere logikoak eta beste aldertik niri iruditzen zait ez gaudele batuta euskaldunok eta ez degula lanik egiten argipide batzuk izateko garai momento praktiko batian gaudenean. Eske, iruditzen zait, agirera bizitzen momento izugarri importantea. Eta pasota batzu gara, barkatu, baino ez dago besteari. Osea, hori da alderdi
esaten du, ba, beak, ez? Ni etakoa ez dut behin ere on hartu, eh? Baino iruten zait, ba, iritsi da momentu bat zorionez utzi egin dutela, baino bukaera etorriko da. Ba, nik ikusten duten bidetik oso zaila, eh? Izan daiteke, baino zeaia egiten bukaera hori etortzeko. Eragozena bakarrikan daude. Oen, ja, beste problema izango litzake, ez? Osea, presoak oso derki eta oso hor iruten zait, presoak horrela egotea denbora osoan egondian bezala. Baina orain, orain dikan horrela, eta hirugarren problema. Presoaren familiak, koño, ez dakit zuek egontzeaten presoaren familiakin, ez dute ezarragin, eh? Hori topatu egin behar duzu, ni ama ez naiz, baina amazia eta zure semea egin du zerbait, lan mandau askintatxin manbaz, eta zuk aizu gaxua, joan zaitez araño, isiltasunean, aldezun bezala, pasazazu hori bestia eta bestia eta bestia eta bestia, noiz arte, koño, eta horra indikan, eta guzer. Oporrak, biba la pepa y el coche nuevo, ¿ves? Osea, está aquí. Zondo, zondo. Ba, osea, Itziberrek askotan aipatu du eta nik hala ulertzen dut, zauri asko daude gure artean, hori, hau, haua. Agian, mai gainean jarri behar ditugu lasaitasunarekin, zeintzuk diran zauri hori denak, alde batetik, bestetik, zauriak, zauriturik gaude, hornegatik, aregatik, aregatik, eta hori bera ere, idatzeko bagenu, ez da, eta adostuko gineken, baina, a ber, zauriak aitortu beharra dago. Sartu gabe, horren justifikazioa eta motiv... Ez, ni zauritua nago, zu zauritua zaude, zure bai, jarri ditzagun, gure zauria zeintzu diran, ez da? Eta hortan, zauri hori denok konpondu nahi ditugu, ez da? Nola bait, denok konpondu nahi ditugu zauriak. Bueno, lehendabizi definitu edo diagnostikatu behar dira gure zauria zeintzu diran, denenak. Hori ere, ez dakit, nola arte ze esperientzia duzuen hortan, ez da? Ez daukagu esperientzirik. Bueno, hori xe da ba, hortan gaude, eh? Xabier Arzelusi, eta arek arpegi esan duzun, errentenin, baina nola gaina, esan duzun, bai, etakoak etorko zaizkigu, eta nor gaude prestatuta gure gizartean sartzeko. Ja, gizonei alderdi batetikan, baina ja, hemen, Espainiko mentalidade eta beste hori hortan, ez da, oiek bakarrik, baizik, ondorioak, eta ondorio horretaz, zer esan deguna, ez? Osea, etortzeko eta emateko gizarteari eta gure artean eta kanpoan, Europan eman behar dugun hortasun bat, pasa egin dugu izugarriak, eh? Ni ikastolan hasi nintzanean eta hasi zan, etako seme alaba guztiak nire eskutik pasa dira, oso ondo, eh? Zergatik, bere emazteak eta bere familia eta jende izugarri jatorra. Ni baino jatorragoa, denak. Eta ezin zenun, ez hori esan, beste alderetik, haizu, eske, izugarria esan behar dut, baina Franko hori eskatu alzaio burua makurtzeko eskatuaz barkamena egindunakin, eta koñoa. Ba hori da, jende askore daukan beste zauri bat. Zauri hori definitu behar ditugu, jende asko horrekin, hori bezala mila gauzakin, sufritzen dago. Baina hori ez bada esaten, ez bada idazten, ez bada maigainan jartzen, zauri guzti horiek ez baditugu adosten, ala gaude, nola ba? Ze zendagile etorriko da konpontzea, endabizi, diagnostikatu behar da, ze gertatzen nahi zaigun, denoi. Hori handik, handik, ez da, genik hori nire gogoeta bada, ez da, hor ustu dut badago bola, zer eginek asko, eh? Eta azkenean zurean ere eta bestea zauri mailan ikusten dugunean, denok ere sentitzen gara ulago eta iba. Hemen denok zaude sufritzen da, sufrimen hortatikan agian, sufrimen hortatikan, batan eta bestean, rekonozitzetikan agian,
errekonozitzetik izan daiteke arraxago, hori dana konpontzeko bide batean jartzea. Bai, guk ez daukagu esperientzirik, eta nik ez daukat esperientzirik ontan, baina bueno, beste gunean bai egon dintzen zuten ontan jantzia dagoen Carlos Martín Beristain, ez? Berak esperientzia daka Ertamerikan eta hola, ez? Eta, a ber, egia, ez? Egia osoa jakitea, ez? Erreparatzeko modu bat da. Eta egia, hau da, nik nire sufrimentua, edo neri neure eskubideak urratu dizkidatela adieraztea eta nire kontakizun hori jasotzea, nire egia hori jasotzea, nire sufrimenduari balioztatzen du, nire sufrimendu balioztatzen du. Maigainan jartzen da, begira, Aitziberrek sufritu egin zuen, hau eta hau gertatu zelako. Honek, bortzatu zuelako, torturatu zuelako, edo hil zidiolako baten bat. Hori beharrezkoa da. Eta beharrezkoa den bezala, eta erreparatzeko, eta sendatzeko modu baden bezala, momentu honetan oso garrantzizkoa da hori ondo egitea. Horregatik prozesura bueltatzen naz, osea, ze prozesu edo ze jartzen da, hau da, hori egiteko egin behar da egia guztia, osoa. Ze bestela ze gertatuko da? Gertatuko da, batzuk erreparatuko dutela, beuren zauriak sendotzeko edo sendatzeko aukera izango dutela, baina isilduta gelditzen diren sufrimenduak edo giza eskubide urraketa guzti horiek, sufrituko dute sufritutakoa bere momentuan eta gainera ahaztuak izatearen sufrimendu bikoitza, esaten diote doble biktimizazioan, ja dira biktima bibider. Horregatik, oso ondo dago, egia osoa jaso behar dugu, egia prozesu bat egin behar da, baina horri buruz hitz egin behar da. Nola egingo den prozesu hori, nola jasoko den egia, nola egingo da kontaira, kontaira bakarra izan behar du, amankomuna behar du, nik uste dut izan behar dela kontaira bat, non kontaira guztiak, kontakizun guztiek tokia izango duten. Denok uki behar dugu aukera, jartzeko mahai gainean partatukar. Bai. Eta aurrea joatea, baino, beida, iruten zait, pasadegunok urte eta urte eta urteak, eta nik ez daukat esenide bat eta eseme bat karzelan eta etakoa eta beste hori, baino, pasadegunok gure aldemenean ikusiaz jendia zenba sufritu dun, eta sufrimentu horren menpean orain, niri iruditzen zait, egin behar dena da, ikusi, zabaldu, gure bidea, persona da persona, eta horren gain ikusi nundikan bilatu bide argi bat aurrea joateko. Bai, dudik gabe. Eta bide aurrea joateko hori esate baterako eztabaida ikusiko zenuten telebistan eraneon, Iriarte, Maialen Iriarte eta zegoen PP-ko neska bat, eta bestia la politologa oso ondo jontu zen. Eta PP-ko neska ba, bere legeak, bere hori, eta egin behar dana, dala barkamena eskatu, eta bestia, eta beti nahi dute, eta ez daukat ezer PP-en aurka, favorez, eta gobernaren ere ez. Dena persona gerala, niretzat balio duna da persona, eta behar deguna da ikusi helburuak aurrea joateko. Eta horrek ez digu aurreak ada ematen. Bueno, zondo, ez dakit norbaite gehiago zerretxo bai, bestela ja jendea batzuk alde egiten nahi dira, eta hola ze utziko genuke, zaio hau, eta ekitaldi ere, hiru egunetan egin dugun hau, ikuspegi ezberdinetatikan, bueno, gure harremanetan ere gauzatzen diren zauri asko daude, zauri horiek nolabai konpontze zailean eta nahiean ari gera, ezta? Batak eta bestea lagundu digute uste dut, zauria beak rekonozituz, gure harremanak hobetzeko, zein dagarri izan daitezken hainbat eta hainbat, bide, erakutzik dute. Baina ekitaldi eta bakoitzaren gain eta honen artean, eta ekinaz, egin beharrez joan beharko gara, danok, ez da? Bueno,
olako ekintza, beste eratako ekintzak, manifestaldia, bestelakoak, beste liturgia mota bat asmatuaz, bestelakoak, hor dago ez. Olako taldeetan da, beste hainbat taldeetan haidan jendeak ere pozik hartu du, beste jende bat ere taldeetan lanean ibiltzea eta labarrak, ez da? Bide asko daude gauzeak egiteko, baina borondatea eta erantzunkizuna nolabai geurea egiten badugu, bueno, denon artea mazegurazki, bueno, gogotsuago eta alternatibak ere erraxago izan daitezke. Nik ala uste dut bentzate. Bueno, eskerrik asko denoi, jarraitu ondo eta...